Bebeteko zientzietako froga euskaraz egiten ari dira gaur estreinakoz Seaskako ikasleak. Martxoan onartu zien eskaera Papendiai hezkuntza ministroak eta iritsi da unea 270 ikaslek haien mintzairan pasa dezakete proba osoa. Aste honetan bertan Bretainian ere lortu dute eskubidea. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldaren orenera. Lehenik eta behin zorte on egunotan brebeta edo baxoa pasa behar dutenei. Gaurko saioan kultura izango dugu ardatz nagusi. Argazkilaritza, piroteknia edota musika. Patxi eta konpainiarekin izan baikara bidarten. Az gaitezen! Pirotek kooperatiba sortu berri dute iparraldeko suzirizaleak, ekitaldi antolatzaileak eta kolektibitateak batzeko. Orotara 11 lagun elkartu dira proiektu honi bizia emateko. Paskalindo kooperatibako kideak azaldu duenez, sartzean bere ibilbidea hasiko duen kooperatiba baliagarria izango da iparraldeko egitura gehienentzat. Edonork ere parte har dezala erabaki dugu, nola gure kooperatiba formada skik deitzen den kooperatiba bat, eta behar ditu 3 partaide ezberdin. Bata dira zerbitzua eskainiko dutenak, hau dira artistak eta piroteknian aitzen direnak, bigarrenik publikoa, eta hirugarrenik konpainiak edo jadanik enpresa diren kulturgintzan edo beste, edo antolatzaile edo nirakita zer. Hiru horiek dira osatzen dutenak. Kooperatiba honek suziriak praktika kultural bat eta arte bat bezala ezagutarazi nahi ditu. Gainera egituraren helburuetariko bat, kideen artean baliabideak batzea da. Egia erran, baziren 2 landesetan, ego landesetan, eta gu besteak iparraldean, eta hartu ginen, azken finean, materiala eta baginuela asko, eta azken finean etzen aste bururo ateatzen, ez? Eta ginen, baina domaia da, beste batzuek ari dira, eta beste hainbeste, seguruak oso kario dira pirotekniaren munduan, eta hori dena nahi genuen pixka bat aldatu, eta logika parte hartzaile eta kooperatiba batean nahi genuen txartu, eta ongi egin dugu, nola hartzen gira, gero eta gehiagok galde egiten daukula, nunbait, sartzen aldiren, eta ikusiko dugu nola indoen dugun. Ahots bakarrean hitz egingo duen kooperatiba sortzeaz gain, kultur sorkuntzari zuzenduriko gune bat sortuko dute Labetxe Bizkai herrian. Leku asko dugu, pirotek sortzen dugun tokian, nire etxea izango dena, leku asko bada, eta hor egingo dugu antzoki bezalako gune bat 180 metrekoa, izango dira gelak, sukaldeak, garbigela, eta dena leku berean, eta baita ere errepika gela musikarako berean, izango dira kasi 400-500 metra karratu sorkuntzari dedikatuak. Krisi sanitarioak eragindako 2 urteko egoera latza gaindituta, udari begira aurreikuspen onak dituzte pirotek kooperatibako kideek. Kooperatibarekin bat egin nahi duenak Eloazo plataformara jo behar du. Zalantari gabe laster haien lanaren fruituaren berri izango du Euskal Herriak. Impact argazki topaketa antolatu du estreinako Zurruñako herriko etxeak. Uda guztian zehar, hausnarketa bultzatzea du xede. Argazkien bidez, gizakiak bere inguruan duen eragin edo inpaktuari buruzko gogoeta egitea, hain justu. Horretarako, herri guztian zehar, engaiatutako 4 argazkilariren begiradak bildu dituzte. Aurtengo protagonista Pascal Metre reportaria da. Posta gelan Arte Ederren Akademiako saria jaso duen bilduma bat aurkezten du. Afrikako Sahel inguruko Peul herri nomadari buruz. Alors les Peuls ont des très grandes traditions. Peulek ohitura handiak dituzte, erakusketan ikus dezakezuen bezala. Adibidez, gizonen artean edertasun lehiaketa bat egiten dute, emazteak epaile direla. Baina era berean, anitz sufritu duen herria da, egungo estatuetatik kokarazi dituzte, laborantzarako lurrik gabe. Horrek arazo ugari ekarri ditu, mespretxatuak sentitu dira eta jihadismora pasa dira, toki bat topatu dutelakoan. Ils ont eu l'impression aussi de retrouver une place. Sahel inguruko argazkiak ere ekarri ditu Jérôme de Rigny argazkilariak, baina ez bakarrik. Parisen hartalde batek egindako trasumantzia ere irudikatu baitu. C'est vrai que c'est 2 sujets qui sont un peu sur les mêmes thématiques de l'agriculture. Moi j'aime beaucoup. Bi gaiek laborantza dute ardatz. Parisko trasumantzia handia 2019an egin zuten bertako bi hartzainek, erakusteko oinezkoentzako, baina bereziki animalientzako toki ere beharrezkoa dela Parisen gisako hiri handietan. Sahelen aldiz, Madi laboraria jarraitu dut, laborantza biologikora pasa
gasa eta bere herrian dinamika berri bat lortu duena, ura berreskuratu eta klimaren eraginak apaltzeko. Hain zuzen, klima larrialdiaren ondorioak bildu ditu William Daniel sargazkilariak. BNF-ek saritua, besteak beste landetako suteak, Girondako urgoititzeak eta Alpetako glaziarren urtzea ditu izpide. J'ai essayé de photographier tous les stigmates de cette année exceptionnelle. 2022 argazkiak hartu ditut, aparteko urte horretan izan ditugun muturreko fenomenoak irudikatzeko. Eta horretarako paisaia hutsak hartu ditut, gizakirik egongo espalitz bezala, kontzientzia hartzeko aldaketa klimatikoaren gainean. 2022 errekorra izan da, baina datozen urteak okerrago izan daitezkela aipatzen dute adituek. Déjà des prochaines années qui risquent d'être encore pire. Gizakiaren erantzukizun azpimarratzen du halaber Tim Flank argazkilari britainiarrak. Berak arriskuan diren espeziengan jarri du kameraren fokua. I want to connect people to the natural world, to think about those animals. Jendea naturari lotzea nahi dut, desagertzeko zorian diren animali horiengan pentsatzea. Begietara begiratu eta haiengan pentsatu beharra duzu. Animali horiek gure familiaren parte dira. Galtzen baditugu, gurea dan zerbait ere galduko dugu. Etorkizuna horren mende dago. Jendea hunkitu eta mundu aldakor honetan izaten ari garen eragina, azaldu nahi dut. Lau argazkilarien lanak uda osoan zehar ikusi ahal izango dira urruñan, agorrilaren 30 bitartean. Ni betitik dantzaria izaniz. Betitik, ez dakit zer den bizia, dantzai gabe. Ene garai denboran egiko bestetan dantzatzen nuen. Orduan, jendeek posibile eta ulertzen dutzen dako. Orduan, baiten diegu musika. Txistuaren lehenengo notak entzun eta publikoak Patxi eta konpainia taldearen musikarekin bat egiten du dobla, jauzi eta erdizka urratsen bidez. Ohitura horiekin jarraitzeko helburuz Best Itzul izeneko disko berria atera du oholtza gainean 25 urte daraman taldeak. Best Itzul, beste itzuli bat plazetan, besta erraten dugu hemen pestarako eta hor da gure egiazko ofizioan erriko pestetan. Non kurutzatzen dira jendeak me pozik, edo zoin egunetan, momentu importantea da egutegian erriko pestak. Orduan horregatik, ateratzen dugu musika Best Itzul. Disko berria osatzen duten 14 kantuetan Euskal Herriko klasikoak topa daitezke, baina baita beste herrialdetako doinuak dituzten kantuak ere. Denak dantzak direla, dantzarazteko orduan biztan dena hemendik, famangoarin harina, baztango zortzikoa, jautzi bat, baltza, gero, ekarri ditudan Europatik, Txapeluaz, Borobila, baziren jadanik hemen, Eskotisa, edo Argentinara joan gira askotan, diasporara, orduan txakarera Argentinatik, eta azten ditut, bada, Luisianetatik ere karrundantzak, denetarik badera. Best Itzul lan berriak ez du CD ohiko baten forma, USB gako formatua duelako. Urrats berri honen zergatia zaritu da dantzaria. Ezagutu dugu CD-ak 56etatik eta goratzen da, DVD ere goratu dire, eta momentu batean azken urtetan konturatu gira. Ez zera gehiago saltzen, ahasoin hainitzekin adina gaztiek, eta gero tresnetan, ordinagailuan ez da gehiago CD-rik autoetan ere ez. Piskanaka kontuatzen giren eta plateformak badirela. Eta gaztiek plateformetatik pasatzen dire. Patxi eta konpainia taldearen musikak dantzariengan duen eragina ikusita, dantza Euskal Herrian bizirikote da? Bai, bizitzen da, beste modu batean eta badakigu nondik etortzen giren eta ez dakigu nora joten girela. Ni ez naiz erromerrietan gauez, jakiteko gaztiek nora dantzatzen duten. Gure itzordua pixka bat aurreratu da jende guzientzako, adineta guzientzako. Uztaila eta abuztuan gaindi 20 kontzertu baino gehiago eskiniko ditu Patxi Perez, Pampi Sejaj, Jimmy Jabit eta Mikel Perezek osatzen duen taldeak. Aukera zabala orduan herria dantzan jartzeko. Ikusentzuleo kasuri beltza dantzarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!